antolatu dugu inaugurazio ofiziala, naiz eta urtarrian 9an hasi ginen hemen, eta gonbidatu etorri die Jaurlaritzatik, Aldunditik, Mondragon Korporaziotik, Unibertsitatetik, UESitik, Gizabidea, ikastolako hainbat langile eta beste instituzio batzutatik, eta induguna izen da bisita gidatu bat, espazioak aurkezteko, eta gero bilera txikitxo bat, bakoitzak bere hitza hartuz. Dela 8 urte, hasi ginen Arizmendi ikastolako haurreskuntzako guneak eraldaketa bide hortan aldaketak egiten, arkitektonikoak, metodologikoak eta egiza da guk izen garela haurreskuntzako azken eraikina, eraikinak dauken ezaugarriagatik, jauregi badalako, ondarea dalako eta behar izan dugulako denbora gehiago eraikinari errespetuz erantzuteko guk nahi gauen metodologia jartzeko, baina 8 urteko ibilbidea da.